koba da, harrikurutzeko koba da, Oñati inguruen zehatzau, aratzau zuen dauen koba zuloa da, Gipuzkoako luzenetariko bat. Nik hemen barruen egiten honen lana, gida lanak izango zen, talde bat hartzen du, turista asteburuetan gehien bat etortzen dana, baina aztin zier eskola umiak, jubilau taldiek. Ikasketak ikasi ditut hemen Oñatiko institutuen, Zuazole institutuen. Nik inako ikasketak die, kirol ekintzan ero Googlean ezaketan gauen modulo bat, natur ingurumenien gida lanak. Bai bizikletaz, bai oinez eta zaldiz. Eta horren barruen beste asignatura batzu, enpresa bat zela montau, lagunen artien erlazioek, talde dinamikak. Nik inako moduluei esker, nire lanak ero topo doten lana guztoko da. Bi aukera gotzu, baiara hontan, ero itxen dozu lan fabrika baten, ero zerbitzuen. Eta, nik aukera injot zerbitzuan, ero izango zana, eta gainera natur ingurumenean. Nire guztoko dan zerbaiten. Ni ikasketa hauek gomendako ditun orokorrien mendixa eta natur ingurumena guztoko dokon dozeini. Ez da olako, ez da oso sakrifikaua behitxie eta pozgarri xa. Nik inako modulua bitzetan izango nagoen oso ona dela eta oso probetxosua bizitzarako. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.